Lagunok, zer giro gorritxuri hau ezagutzen duzu ez? Hain ondo pasa dugun txupinazoan eta San Ferminen egunean berriro etortzea erabaki dugula. Zer, Mateo, gu zezenketan joango gara ez? Bai, koaz. Bai? Bai. Eta zuek neskak nahi duzute etorri zezenketan? Eta pentsatu ere, gu parrandaragoaz. Eta zu? Oso ondo dakizu nik guztiz kontra nagoela, beraz, bai, parranda. Ados, oso ongi, gu zezenketan eta neskak parrandan. Goazen! Garragardo bat mesedez. Carregado. Bat mesedez. Garbaro mazerrazaren. Carregado, remeseres. Euskal dantzak, Euskal Herrian. Da increíble para mí. Eta hola eskoraz emaiten duzu? Bai, eta interneten bidez ikasitako euskara. Ba, merezimendu bauzu. Zuzko zezenak ikusiko ditugu. Bai, baina ez dakit zer den. Ez dakizute zer den. Claro, alduna zara, gu ez oso gaizki, errezaitilea, behitu zeu zaintzara. Zezenketa hasiko da, eta hasi orduko jendea entzuten dira txaloka, beste batzuko juka, denetarik badago hemen, bai? Eta eskuak holan, ez dakit zer gaitik, baina eskuak holan. Zertara etorri zara hemen? Zezenketara, ala parranda egiteko lagunek. Niri zezenketa zalea ikusten da zuen zezenketa amorratua naiz. Parranda egiteko, zezenak ez daizki baten inporta. Bai, baina gogoa ematen da hau ikustea edo ez? Ez da gogorik ikusten, ni begiradarik ez. Parranda eta zezenak pixko bat, baina begira, hemen parranda gaude, arratsaldando pasatzen, zezenetan eta lagunekin, vamos! Hemen, zezenak ikusi gutxi. Gutxi. Parranda. Zertara etortzen zara, parranda egitera edo zezenketak ikustera? Ni basikoki parranda egitera. Balde batetik jendengatik, bezen oso ongi pasatzen dugu, eta beste baldetik kulturarengatik, zezenak eta jaietagatik. Zezenak ikustera, noski. Ostia, ez da ikustero, zer, bagaude hor adi-adi. Lehen zezena hil dute, eta ja nire lehen impresioa esango nuke, nasketa bat dela kirola eta artearen artean, eta nahiko polita atxeman dut hori. Zuk, Mateo, nola? Pixkat, itxuzia, kantatzen egon dira ez zena hiltzenean. Gogorra da zuretzat ikustea edo gustatzen zaizu pixka bat hau ikustea? Egia zanez ez gara, ez dugu gehiagik ikusten. Gehienetan, bizkarrekan gaude orduan. Hola bezala. Bai, horra bezala, bai. Horra begira, bai. Zu zer pentsatzen duzu zezenketari buruz? Ni egia esan da naiz pixkat indiferente, osea, ez nago a favor egiten dutena, baina ere kontran ez da ere. Esaten aldeazu pixka batzuk nola ikusten duzun kirol hori edo arte bat da zuretzat zer da? Niretzat da afizio bat. Nik zezenen mundua, vamos, da obrena, nik enzerra lasterketan dut eta gero herri guztitik joaten naiz zezenetara. Zer iduritzen zaizu zezenak hiltzen? Nei bost. Kontatu pixka bat, zergatiko gela jantzita zaude? Hau da disfraz bat, baina, bueno, ni errekortadora naiz. Entonces, jaten naiz herritik horrela, baina gaur, agian, ateratzen naiz ordo espontáneo. Zer gaitik mozorrotzen zara? Aurten betetzen dira 500 urte, Nafarroa konkistatu zutela Espainiarrak, eta horregatik mozorrotu gara gaur. Polonia, polaka. Opa, ze moduz, bai. Zuek zen modu. Oso ondo, otxo eta heldu gara eta eharki. Zer egiten ari zen? Pizka behania eta lekuak ezautzen, ikutzen gauerako, ikutzen. Macho, maitia, gizo, hostia, amagi. Eta ondo pasatzeko noda jun behar dugu. Ez da urruti bilibi, arramen. Mentxe.
ikusi gure kuadriza berria zenbat probizioak duten, ondo aukeratu dugu kuadriza, Bai. Neskak, nonkoak zareten? Altsasukoak! Altsasukoak! Sakana! Eta zer egiten ari zarete hemen? Ba hemen, Sanferminak gozatu! Eta zergatik kale hau eta bakitu zuen? Joe, ba, giro politagoelako, bai! Zergatik politago. Pues, joe, jende pillo, gazteak, helduak, eta zuek! Batean leku batean zein dago. Bueno, antzekoa, baina baude leku batzu dela, helduenak, dortatu, pues, gazteago batzuk, eta, pues, gazteentzako zeintzuk dira. Jarauta, nabarreria, hori, bai, bale, ba, han jungo gara. Oso profesionala da. Bai. Yes, we high. Yeah. Yes, we high. Atzerritarrak gara eta jakin nahi dugu non dagoen giro ona iruñean. Barkatu, ardoa ez da botatzeko, edateko da. Ez dardoa, kalimotxo bai. Baina kalimotxo ere edateko da ez. Bai, nahi baduzut hori. Ondo. Bai, bueno. What do you have here? Nothing, we just bought them. Oh, nothing yet, nothing yet. Errosi berriak, orain dikutzak. Beti bezala, hemen ezin da. Ematen du hemen ezin dela ardorik gabe ibili. Ardorik gabe, hirugarren eguna da moldatzen garela ardorik gabe. Egin nahi dut, zelako ambientea dagoen hemen. Atzerritar asko, euskaldunak. Hombre, gaur hobeto, badirudia atzerritarra danak jondiala, baina batzuk gelditzen dira, bai. Nongoa zara? Noa Zelandakoa. Eta euskara? Bai. Benetan? Hautxe... Bai. Ez jasu ikusten, morenua. Eta hau zer da? Ez dakit. Burua jarri jate. Se grabaten egin jate? Oixe lotza. Baina aizu, beti ligatu behar duzu tokei guztietan eta ni bakarrik beti. Aizu, hori ez da egiten. Behintzat ekar dezala lagun bat, zure lagun berriak. No te jode. Yes, we high! Zarete joango plazara gero? Ba, euskal dantzatzera? Gaztelu plazara? Bai, noski, gero baile dela ere baukagu beratzitan. No, bueno, egongo gara hor. Batu zaitez gero. Beitu, neska hau armeriakoa da eta euskera ikasten ari da. Eta nire txakurra ere bai. Bai, biok batera. Ba, merito handia daukazu, oso ondo. Hirugarren maila. Bai, ondo. Ba, oso ondo. Pizka bat ez mucho. Zer egin behar dugu orain? Dantza. Non? Dantza. Euskal dantza, non? Badakizu? Bai. Egingo dugu dantza hor? Ba, guazen, armeriakoa eta argentinarra. Venga! Yes, we high! Bueno, Mateo, odan hau ikusita, zezenketak, orain jendeak gelditzen da, hasten da merriendatzen, ekarriko altzen dituzke zure lagun ameritarrak hemen? Ba, ekarriko ditut, ezke ambiente oso polita da eta ez da futbol amerikanon bezala. Zer da desberdintasuna? Ez parranda bat da, ez da joku ikustea parranda bat. Gatorak diren hemen. Ez duen ez ekarri jateko? Eta ematen digute jateko, benetan oso txintxok. Mexikano lagun bat ezagun dut eta gauza bat ezan nahi du. Apa San Fermin! Aupa San Fermin! Ai, eskerrik asko, aupa México eta los Estados Unidos.
Estados Unidos. Zer da merienda tipikoa hemen ikasten duzutena? Ba, egunero merienda ezberdinak ekartzen ditugu. Gaur, pasta ekarri dugu. Eta zerekin? Gindillarekin, herriko gindillarekin. Bokailo batzu, trago batzuk hartzeko, eta hemen ikusten zunez, jende guztia biltzea eta denetik etortzen da batek, zoze utzi, bestatu zoze reman eta hola gabiltza. Guk bai dugu sortea. Hori da, janta edan debalde, jendeak dena ematen digu eta primeran gaude. Hartu hau. Txin-txin. Carregado. Bat Mercedes. Carvado Mercedes. Carregado Mercedes. Carregado Bat Mercedes. Carregado a Mercedes. Quiero cerveza si tienes. ¿Tienes cerveza? Carregado Mercedes. Barre egiteatik berak ere egingo du. Garagardoa, Mercedes. Carregado o Mercedes. Carregado. Bai? Mercedes. Mercedes. Oh, Mercedes, oh my god. Eskerrik asko. Considera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskirikiratxo. Eskerrik asko. Eskirigatxo. Eskerrik asko. Eskirigatxo. Eskerrik asko. Akerrak, adarrak okerrak ditu. Akerrak, Akerak, adarrak, atxarak, okerrak ditu. Txitu. Akarrak. Akarrak, arrak, okarrak, bitu. Akerrak. Akerrak ditu. Honek badaki, lehen. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. You're from England? Yeah, okay. Just married. Zorionak, ezkondu berriak, ingelesak eta ezkondu berriak. Would you like to learn something in Basque? How to say to your wife, I love you? But in Basque. Maite zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. ¡Qué polita! Thank you. ¿Queréis ligar con las vascas? Vale. No, hombre. Oso neska polita zara. Oso menira bana. Oso nos escapita. Neska polita zara. Escapito nos será. Kaixo guapa. Kaixo guapa. Bakarrik zaude. Bakardin kola. Bakarrik zaude. Bakarri zaure. Trago bat hartzera goaz. Taro bat txatzea guaz? Zo, euskalkiz eta guzti. Txotan egingo dugu? Txota dekingo dugu. Txota egingo dugu! ¿Cómo? La rua joanen azu. Hortan? Egin. Nahi duzu. Nahi duzu. Oso ondo, mila esker. Bueno, zezenketa bukatu da, jan dugu, edan dugu eta primeran pasatu dugu. Ixo, Joanes, goazen peinekin? Ados, goazen!
dantzatzen, euskal dantzak, Euskal Herrian. Da increíble para mí. Bai. Eta zu ondo zunean? Bai? Bueno, bus zenketan ere oso ondo pasatu dugu, ez? Guk, bai? Kontatu behar duzue? Bai, Zen galdera? Bai, baina lasai, neska, ze badira bi. Berak ez du entzun behar. Baina badira bi zezenketa, nahi bauzu bada zezenketa, baina ere bada giroa eta parranda. Eta jende asko ere etortzen da ez zezenketa ikusteko, baizik eta jateko, edateko eta lagunekin. Hala jateko eta edateko. Badago pausa bat, bai? Honekin batzen gelditu dira, eta hasten dute, ateratzen dute edatekoa, jatekoa. Eta eratekoak zakarrontzitik. Bai, Bai. ikusi duzu. Baina onak. Eman digute jatekoa, edatekoa, eta... Ondo, ez? Ikusi zaituztet eta bai, zuen biziak arriskuan eman dituzute. Alor, nola pasatu da suzko zezena, ondo? Oso gaizki, errezait hilea, behitu zeu zain txarra du. Itxain, urguntzen altziran eta zegia usain txarra daukazula, Eta zuretzat, Mateo, nola joan da orduan? Ni ondo, ez ezenakin ibili naiteko orain. Bai, orduan heldu den urtean entzieroa egingo duzu? Bai. Bai! Entzun duzu... Eta niretzat polita izan da. Txikitan Donibanen, beti bazegoen txuzko zezena, eta nire aur garaiak gogorazi didate. Hola, txika, ¿qué tal estamos? Bueno, mil esker eta garai dezagun parranda egiten. Zuen ustez, zein da gakoa hemen ondo pasatzeko San Fermin egunean? Ni kale bat aurkitzea Iruñako jendez beteta dagoena, eta ondo pasatuko zara. Bat nator horrekin, eta zure ustez, Sonia? Banera ustez alkohola eta porruana punk rock konzertzun Ematen du Poloniera zari dela, oso ondo, Sonia. Guazen jendeari galdetzera. Lagunen artean izatea, ongi pasatzea eta musika segitzea. Asko edan eta ondo pasa. Ondo pasatu gabe. Garrapoia, betiko garrapoia. Gogoak. Ondo pasatzeko gogoak. Eta ez pentsatu ze pentsatuko den besteak. Niretzat behintzat Euskaldunekin, harremanetan egota jendearekin. Euskaldunek gehienetan nahi dugu Euskaldunen artean egon. Eta hemen bada Euskaldun giro biziki polita badira. Hemen zeurik, hemen Euskararen alde oso importantea da ibiltzea. Guretzako San Ferminak dira Euskaldun kulturarik igual festarik garrantzitsuena. Beitu, odekata isa. Ez ginen jun. Gaur, Joseba Tapia. Afaltzen ari ginen, oso ondo. Hemen daukagu ostiralean Anari, ez gara jungo. Eta hau Mielotxin, ez gara jungo ez da ere. Hauek dira Euskal Herriko jaiak, eta ez guk bizi adi garena. Lehen esan dutan asatzen ez bada greba, Atzerritarra bat etortzeko ona, zer iduritzen zaizu? Niri oso ondo, azkenean ematen diote ambientea. Bai, etorri naiz programa hau egitera. Eta hola eskoraz emaiten duzu? Bai, eta interneten bidez ikasitako euskara.
Merezimendu bauzu. Zergatik zaudete biak ez zaretela hemengoak eta hitz egiten euskeraz. Gu, Yes We Highen, euskal haixetara joaten gara eta kultura bizi, haixek bizi eta jendea ezagutzen. Zer behar da ondo pasatzeko San Ferminetan? Behar da Iruñekoa esan edo giri esan, eta sobre todo alkohol. 5 gardoreenik eta gero 5 pase whisky. Eta neskak eta geho ikusiko zer da. Zuek ondo entzuteko jartzen da hemen. Aber erakutsi zer ekarri duzun. Kalimotxo. Kalimotxo. Peto-petoak hauek. Atope con el kalimotxo. Hauek ez dira benetakoak. Gezurrezkoa, begira. Badakizuzuk zergatik erabiltzen den Iruñan zapi gorria? Ez da... Hasiera ez dakit. Kontatuko dizut? Bai. San Fermini burua moztu egin ziotelako. Moduz gaude Iruñako San Ferminetan. Ezina beto. San Ferminetan nola, ondo, beti ondo, hemen ez da pegarik eta. Hau da... Lokura. Madre la rey, Mucho descontrol. Mugari bez, ez da. Amatxo, maitia, gizo, hostia, amagi. San Ferminetan, de puta madre, zaren guara ba. Austo. Oso ongi! Oso ondo, hemen, bai, trago askun da, bai, hau bizitza hona da, bai, hola ibiltzea. Hau da, izugarrizkoa da. Kristonak. Bai, eta zergatik. Pasatzen ari garelako superongi. Bai? Eso, eta zuzen mozabiz. Nire bai. Ondo, ez da? Zuentzat, orduan, San Ferminetan zer da honena? Honena! Ai, neskak! Neska, behitu neska polita. Neska asko eta parranda handea. Neskak edo jaia edo guztia. Neskak, budiklub bat eta bar. Festa. Festa? Bai. Bakizu zer da nobea? Eman, txaranga, kalian, jende pila bat, dana, de puta madre, tío, ez dakit. Albo guztietan dago zerbait, baina parranda da oberena. Hombre, peinak, joaten bazara zezenetarata da oberena. Oberena da lagunekin egotia, hori da oberena. Entzerroa, pasioa da. Egin duzu ja entzerroa? Bai. Eta kontatu pixka bat nola zen? Ez dut gogoratzen. Inongo mugarik ez bazenuten zer jarriko zenuke San Ferminetan. Mugarik zetako. Nahi duzuna. Egiteko. Faltan bota balin bat duzu zerbait. Amen, ez dute, ezertxo ere falta da. Keba, hemen de puta madre da, Ana. Ja dago denetarik, así que dago oso ondo. Txosna. Txosna gehiago. Bai, txosnak. Txosnak importante. Ez dakit? Contesta. A ver, perturbaen faltan ez. Bueno, eta orain... Ez da oberena San Ferminetan. Gustatuko izanake gehiago ligatzea. Ligatzea? Oso gutxi ligatzen. Zer esan nahi du horrek, ez duzu ligatzen zuk, ez duzu lortzen? Oso gutxi. Eta hemen, nun daude lekuak ligatzeko neskekin? Nire aurreneko urtia da eta ni hauek ematen hauen tokia. Baina, bueno, hemen bazter guztitan ikustean neskapolitak, Eta nolako mutil bat miatzen duzu orduan? Bueno, hor nire senarra hor dago. Duzu zure senaga hemen eta nahi duzu ligatu? Beago da zerbait faltan bota duzu San Ferminetan? Zerbait soberan, badakizu zer, hainbeste batukada, ja, kokoteraino nago. Nik, igual, euskeraz iten jende gehiago nahiko nuke, zati ni baldak xamarra naiz castellanoz, da, bai, hola, errexo. Eta nauzu izan zerbait kamarario? Bueno, ondo pasa mutil, gutxi gaztau. Zaindu, ondo bizi eta zintxo izan. Asko follatu, baina sorte hon. San Ferminetan ondo pasa, me caben dio! Gaur oso objetibotasun gutxiarekin egingo dut. Orokorrean, esan behar dut, ondo daudela jende jatorra eta giro ona, baina zerbait faltatzen ari zait. Ez dakit zer den, baina zerbait faltatzen ari zait. Beraz, 7 puntu. Nire valorazioa. Alde batetik, onena euskal dantzak musika en vivorekin, onena. Bestela, zezen txuko ezagitzer hori sua zeukanak, hanko utzi nau beraz, 9 txarpa eta ez 10.
Gaur Iruñan oso ondo pasatu nuen. Zezen plazan peñak ezagutzen, eta gero dantza egin nuen, eta zua zezenen atzean, bikain. Orduan nik 10 txarpa emango ditut Iruñako haixetantzat. Orduan, zenbat txarpa emango dizkiot nik. Zezenketan izan den giroa, jendeak eman digute iatekoa, eman digute edatekoa ere bai, eta oso ondo pasatu dut, orduan nik 10 txarpa emango ditut. 10, 5, gehi 5, biztan da. Bukatu dira San Fermineko gaiak, behar bada ere itzultzen algara ez? Otoi, mesedez, esaten duzu bezala, edo mesedez, edo favorez. Bueno, behar bada guretzat nahikoa izan da. Baina zuek adi egon, bihar ere hor izango gara. Euskal Herriko gairik obenenak zuekin partekatzeko. Yes, we fly!